Guztetak jate deporti ditie, piztinie, goxitan, da gero, arratzaldien pedalak. 11 urtekin hasi nintzen zestaz jokatzen, nebie frontoien ikusi eta neupe jokatu nahi nebala esan otzen gurasoi da holan hasi neban ibilbidea. Jende asko pentsatzen du oso kirol gogorra dela, mendian korrika ibiltzea, baino egin jazan bakoitza bere neurri janiteko moduko gauza bada. Gustauko aten emakumi be parte hartzi kirolin, zen ipentzetot zeure problemak eta alde bat egitxitxe bakarrik horretan kontzentretako balixoa bela, da orduan zeure autoestimi hobetu itzen dela, hasi que animau danok. Eta ez da askoik berzapatile batzuk eta aldapa gora trote pixkatiten hastia. Eta ni pentseto gainera batzuetan igual mina menero bestin eta jutezaz araxe eta kendu be bai, minik eta gauzak. Osea, ni pentseto oso importanti dela.